Egunon, Julen. Egunon. Lehendabiziko galdera. Zer da zurezat Torrebetxea baserria marka? Zeintzu dira bere baloreak? Nire aita gutxikia ginenean hasi zen proiektua, ezta? Euskal Arrasekin, Arabako Mendebaldeko Kuartangoko baiaran, inguru giroa eta arrasak mantentzeko proiektua. Betidanik edo proiektua hasi zenetik, beti garrantzi handia eman diogu gizartearekin herriek behar duten kontaktu horrekin, eta salmenta zuzenaren bitartez ere, beti saiatu izan gara gure produkzioen parte bat saltzen, ezta? Oso garrantzitsua ikusten dugulako, gizarteak, baserriek egiten ditugun lanak ikustea eta ezagutzea. Eskerrik asko, Julen.